Lauaxetak bide barrixak liburuan frantses simbolisten joera du. Bere deskripzio eta irudiez, zuzenean emana ez, beste zerbait adierazi nahi du. Parnasianismoaren kutsua ere badu. Parnasotarrek bertsoaren formari eta txukuntasunari asko begiratzen diete. Era berean, Lauaxetaren bertsoak ere leunak eta apainak dira. Izan ere, Lauaxetak edozein idazle handik bezala, besteren influentzia ukan zuen, baina besterena izandakoa berea egiten du. Berak dio, horre eta hemen entzun eta ikasi ditudan gai batzuk, neure bihotzaren barnetik euskaratuta agertu ditut. Mungiako ibai ederra, lehen gardena, orain ugerra. Haren altzoan murgildu baita, neskal iraina. Goizean goizik latxean, latx garbiaren gainean, lore bat legez aurkitu zuten, neskatxea bikaina. Oial garbitze harrian, oinak erreka garbian, goizero zen gogai txamurrak maite ondoan. Lugin baten irudia, oron isilik maitea, oron isilik zarturik zeukan bere gogoan. Mungiako ibai zabala, ibai ederra bai dela. Itxasorantz, lorez darama urlo apala. Lugin mutilak ertzetik, maitasun honez beterik, oroigarritzat eskainitako lore zuriak. Lore bat ibai erdian, bitxezko otzara zurian, neska leunari bidali zion lugin gazteak. Liligorri, liligorri, hire margoak dirudi, Espain loretan maiteak loratutako marrubi. Mungiako ibai urdina, lehen gardena, orain zikina. Zeure altzoan, neskak dakusa lore zuriak. Ator neure eskuetara, neure esku garbietara. Maitearen hilek izkurrerantza, bere horriak. Liliak irri zegion, irri barre ibai erdian. Naharo zebilen lore sorgina urlo garbian. Ibai hartzeko muñotik, Lilia atzeman gurarik, neskatila hark luzatu zuen eskul iraina. Aiene, ordu txarrean, irriste eginik muñoan, erreka altzoan ito egin zen neskabikaina. Mungiako ibai zabala, ibai ederra bai dela. Mungiako ibai gardenak, lore zurloa pala.